Kaixo, Asier Iragorrinaz, Basauriko EAJ-PNV-ren hautagaia. Basauritarrekin batera etorkizunari baikor begiratzen dion Basauri eraiki nahi dugu. Badakigu zeintzuk direzen gure herriaren erronkak eta aurre egiteko irtenbideak baditugu. Basauritar eta familia guztien bizikalitatea bermatzea, bereziki laguntza gehien behar duten familiei gure lehentasunen erdigunean egongo da. Gazteek beren bizi proiektuak herrian garatu ahal izateko, alokairu eskuragarriko etxebizitzak haien esku izango dituzte. Gure nagusiak ere zainduko ditugu, haientzako baliabide gehiago bideratuz. Basaurik auzo berrituak, irisgarriak eta aparkaleku berriekin izan ditzan lan egingo dugu. Orain arte bezala, buru belarri arituko gara, Baskoniaren eta Merkabilbaoren lurretan enpresa proiektuen ezarpena bermatzeko. Eta Basauriko garapena gidatzen jarraitzeko proiektuak eta ilusioa baditugu.